Kaixo guztioi berriz, espero lehen bloke horretako hausnarketak eta hitzartzeak eta gero kafeaz eta batez ere kanpoko aireaz eta kanpoko bistez gozatzeko aukera izango zenutela. Ikastaroan egituratu dugun bezala, guretzat garrantzitsua zen nazioarteko begirada hori jasotzea eta perspektiba ezberdinak, Helen eta Maikek eman dizkiguten bezala, demokrazia ereduen, demokrazia modeluen, demokrazia praktikatzeko ereduen eta ekintzen inguruko begirada hori garrantzitsua zen. Gainera berak ez du esan, ez? Baina bai biak dira modu batean edo bestean gure lanarekin lotura handia duten bi erreferente, ez? Bai demokrazia deliberatiboaren esparruan, Arantzazuela beti sustatzen ari garen lanean Helen eta bai bere ikerketak, bere lan ezberdinak eta bera batez ere Europa mailan garatzen ari den edo parte hartzen ari den egitasmoekin lotura berezia dugu. Eta gero Maiken lana eta bere azken liburua Democratic Design izan da nolabait inspirazio edo guretzat erreferentzia Arantzazuelaben lan metodologia ardazteko, demokraziaren berrikuntzarako diseinua deitu dioguna hain zuzen ere, eta segurazki adiera zabalean diseinuak proposatzen dituen printzipio batzuk, egiteko modu batzuk. Horiek gurean txertatu eta guk lana zergatik egiten dugun horrela eta zeintzu diren horren azpian dauden printzipioak, hortan lagundu digu hori egituratzen bere lanak, beraz, ohore eta luxu handia izan da gaur beraiekin kontatzea. Eta orain berriz, bigarrengo bloke honetan, behin nazioarteko begirada hori jasota tokatzen da, gurean zer egiten ari garen baita ere partekatzea, bai sarreran esan bezala, erronkak hor daude, baina gure herriko bai tokiko erakundeen, gizarte eragileen, ikerketa lanen eskarmentua eta ekarpena handia eta postua handia izaten ari da, hain zuzen ere, demokraziaren gabezia hori heltzeko, demokrazia indartzeko, kultura demokratikoan sakontzeko eta gure oso berezkoa dugun tradizio eta kultura horretako auzolanaren kultura horri segida emateko oso ezberdina daukagun testuinguru batean, ez? Orduan, garrantzitsua zen guretzat ikastaro honetan ere lekua ematea tokiko esperientziei, tokiko estrategiei eta bai balioan jartzeko egiten ari den lan hori eta baita ere konektatzeko nazioarteko hausnarketa horiekin eta gero bukaeran eskatuko diegu nolabait halako hitz batzuk edo kontraste txiki bat entzun duten honen inguruan, ez? Zer nora eramaten ditun, atzo eta gaur ere tarte izan dugu beraiekin egoteko eta pixkat jokatzeko, ez? Hemengo gure kontestuko estrategietan. Beraz, gaur mai inguru hau moderatzea tokatzen zait, lagun arteko mai hau, eta egia esango zaga bada, eta ziur naiz ekarpen bikainak egingo dituztela, eta lehenengo aurkeztuko ditut lauak, uste dut hemengo gehienok ezagutzen balin badituzu ere. Hemen lehenengo nire ezkerrean Mikel Hidalgo, Eusko Jaurlaritzatik, lehendakaritzatik, zehazki, komunikazio eta berrikuntza sozialaren idazkaritza nagusiko aholkularia. Jarraian Ana Agirre, Gobernantza, Administrazio Digital eta Autogobernu saileko Eusko Jaurlaritzan gobernu irekia eta gobernu onaren zuzendaria. Jarraian Josu Arraiz, Gipuzkoako Foru Aldundian, estrategia zuzendaria, eta Ainhoa Arrona, orkestrako ikerlaria, mai ingurua izten, hemen orekak ere zaindu ditugula ikusten duzu. Eta, gaurko mai eztabaida hau, ez, nahiko genuke bi galderen bueltan egitea, lehenengo galdera zehatz bat egingo dizuet, zuetako bakoitzari, bakoitzak beretik, aipatuko dut lehenago zergatik gauden gu hemen, ez? Eta horrek baita ere zentzua ematen diolako nolabait solasaldi honi. Hemen gauden kideok, Eusko Jaurlaritzako lehendakaritza, gobernantza saila, Gipuzkoako Foru Aldundia, orkestra eta Arantzazuela, momentuz gara lehendakaritzak sustatutako kultura demokratikoan eta komunitatearen eraikuntzan sakontzeko talde eragile bat abian jarri dute, eta momentuz, gerora jende gehiago batuko dela uste dut, baina momentuz talde eragile horretako kideak gara. Eta, zentzua du, bai kontestu horretan, bai orain arte, hauetako bakoitzak izan duen ibilbidean, demokraziaren berrikuntzan, demokraziaren sakontzean, izan lankidetazko gobernantzaren garapenean, haien ekarpena ezagutzea. Beraz, esan bezala bi galdera, lehenengo bakoitzare galdera bat egingo dizuet ordenean, eta gero beste hurrengo solasaldian ere partekatuko dugun ikastarako gai orokorren inguruan, ez? Izango da bigarrengo galdera.
zein izan daiteke guretik, hemen Euskaditik egin dezakegun ekarpena, eta zer behar dugu ekarpen horren inpaktua areagotzeko, zer falta da, nola egin dezakegu hobeto, bai? Beraz, Mikel, zurekin hasiko naiz, eta lehendakariaren investidura hitzaldiaren zati bat gogora ekarriz, berak zioen, herri gisa aurrera egitea garapen demokratikoaren eskutik lortu daitekela soilik, horrela baino ez ditugu bermatuko pertsonen askatasuna eta duintasuna. Ildo horretan, kalitate demokratikoa hobetzeko lan ponentzia bat martxan jartzea proposatu du lehendakariak, arau esparru zabala, berritzailea eta abangoardiakoa eratzeko, totalitarismoak eta autoritarismoak indarra hartzen ari diren une honetan, Euskadi erreferente izan dadin demokrazian. Beraz, zentzu horretan eta helburu orokor honetik, demokraziaren alde lan egitea, haren aldeko apostu sendoa egiten du legealdi honetan Eusko Jaurlaritzak, eta galdetu nahi nizun, hain zuzen ere kultura demokratikoan sakontzeko edo komunitateen eraikuntzan ekarpena egiten jarraitzeko, zein egitasmo nagusi abiatu dituzuen Eusko Jaurlaritzatik? Lehenik eta behin eskerrik asko Naiara, gaina sorte da zeurekin egotea, beti egiten dugu lan kontu berberakin. Zeu esan duzun moduan, lehendakariak aipatu dintzun demokraziaren sakontzea eta kultura demokratikoaren sakontzea egitasmo zuzen bat izango dela legegintzaldi hontan. Zergatia uste dut danok dakigula, mundu mailan, Europa mailan populismoak kalte egiten ari diola demokraziari, mezu simplistekin arazo kompleksuei erantzuna eman nahian, jakinda hori ezin izango dela inoiz izan, ez? Eta uste dut erantzunan behar diogula mezu simplista hoiei bestela geure azkenean Euskadira be iritsiko dela, populismo horiek iritsi badira Euskadira, oraindik ez dira heldu Europa mailan permeatu duten bezala. Eta lau puntu aipatuko ditut hitzaldi hontan gobernuaren eginkizunaren inguruan. Voy a ir un poco de lo más amplio, quizá a lo más concreto, lo más amplio, y encima fue, creo que en septiembre, si no me falla la memoria, fue la propuesta por parte del Lehendakari del Pacto para el Ejercicio Ejemplar de la Política, ¿no? Michael antes hacía una referencia a la distancia que mucha parte de la ciudadanía ve de los problemas individuales o los problemas personales a la gestión política más amplia. Yo creo que es imposible que la ciudadanía rompa esa distancia si no hay un ejercicio ejemplar de la política. Y por eso creemos que este primer pacto por la ejemplaridad política es un paso necesario, ¿no? que nos interpela a todos los agentes políticos, a todos los que ejercemos la política. Creo que un segundo punto o un segundo ejemplo sería el anteproyecto de ley de transparencia que el Consejo de Gobierno aprobó hace 2 meses y que ahora está en manos del Parlamento, que es quien tendrá que modificar, aprobar la futura ley. El anteproyecto de ley ya hace referencia a 3 objetivos. El primero, el acceso a la información, como puede ser lógico, la profundización en la transparencia dentro de la Administración, pero marca un tercer objetivo, que es la profundización en la gobernanza y en la participación de la ciudadanía en la toma de decisiones políticas. Y eso está en el anteproyecto de ley que el Consejo de Gobierno mandó al Parlamento hace 2 meses. Uno tercero, y en este sí que nos interpelamos los que estamos aquí sentados, ¿no? La creación de un marco para la gobernanza colaborativa y los procesos de deliberación. La legislatura anterior se aprobó la Ley de Transición Ecológica y Cambio Climático, donde se recogen la necesidad o la obligación de creación de asambleas ciudadanas para afrontar la transición energética, y creemos que este marco que estamos trabajando con Arantzazu Lab debe regular esas asambleas ciudadanas. Dentro de este marco también encontramos el proceso de participación que ahora mismo se está dando en Urdaibai. Y yendo a lo más concreto, creo que la Secretaría General de Comunicación e Innovación Social se ha centrado en muchos casos en proyectos pilotos. Y yo creo que hay uno que tenemos que mencionar, y es
un proyecto piloto para conocer y después acercar los valores democráticos a la ciudadanía más joven que está siendo permeada por esos populismos y por esos mensajes profundamente simplistas que no van a solucionar los problemas complejos. Y bueno, yo creo que esos cuatro ideas de diferentes niveles podrían ser lo que ahora mismo, grosso modo, el actual gobierno está llevando a cabo en este campo. Eskerrik asko, Mikel, nik uste badirela egitasmo gehiago ere, Bai. segurazki marko zabalago horretan kokatzen direnak eta zentzua ematen diotenak indako aplikari eta estrategiari. Ana, zure gara noa orain, gobernura iritsi berriz zara, eta atzo zenioen, ez? 2 hilabete baino ez dara matzazula kargu berrian, hala ere uste dut zure ekarpenak zentzu handia duela herri honetan, kooperatibatik zatoz, Mondragon korporazioan ibilbide sakona duzu, lan ezberdinetan, mundu zabalean baita ere, esperientzia kooperatiboa edatzen, gazteen sare ezberdinak lideratzen, beraz, uste dut zentzua duela zuen egoteak gure herrian demokrazia ulertzen delako ez bakarrik lotuta sistema politikoari, sistema parlamentarioari, baita ere enpresek ere izan dutelako eta kooperatibek nagusike baita noski egiten dutelako ekarpena gure herrian demokrazia sakontzeko eta gizarte inklusiboagoak lortzeko. Baina gaur galdetuko dizut gobernura iritsi berri, zure ustez zein dira administrazio publikoaren baitan eman beharreko hobekuntza eta berrikuntza, beraldaketak, gaurko gaiari heltzeko, izan demokrazian sakontzeko, herritarrekin bestelako interakzio modua garatzeko. Kaixo niana naiz, eta aigatu berri, baina, algunas respuestas preparatu ditut, zen esan zizan atzo. Landu. Eta ni, bale, kontrastatuko ditut ere. Eta hori ematen ere netzat importantia zen kontekstualizatzia bai, baina ere praktikoak diren akzio igual batzuk ere ekartzea mai gainera, ez? Ez ze izango zen ona egitea, baizik eta ze gabiz egiten. Ez? Osa, ja futuro bai, baina futuro eta presente dian gauzak. Orduan, karriet pixkat akzioak eta gero zergatia dala beste kontestua, ez? Eta guretzat lehenengoa igual da, batzuk ja jakingo dezute, OGP da Open Government Partnership, partenariado para el gobierno abierto, gaude barne, ez? Euskadi bezala, gera Open Government Partnershipen lokal bat oso esanguratsua, ez dakagu ez bakarrik Eusko Jaurlaritza, baizik eta 3 aldundiak eta 3 hiriburuak ere. Orduan oso politxa da espazio bat, batera gaudela, civil society-arekin ere lanian, erronkak, ez bakarrik gobernutik edo instituzioetik ekartzera, baizik eta civil society horretatik ere ekarpenak egiteko, ez? Eta orain bultzetzen ari gare 3. plan hau. Eta urte polita da niretzat, sorpresa, aurten urrian egongo da Gasteizen la cumbre del gobierno abierto, orduan, ailegatu berri, baina, hor jarriko gare, en plan txek, ez? Eta orduan polita izangoa, eta hori zehose egiten ari garena da, eta zenolako ejemplo bagara, ez? Multiniveleko estruktura horieketan niretzat hori oso indartsua da demokrazia hori zaintzeko, ez? Indartzeko eta zaintzeko. Gero ere, gabiz lanean en un marco de creación de medición de impacto de políticas públicas. Eta hori ere nahi dugu aurrera eramatea 3 foru aldundiekin eta 3 hiriburuekin ere. Orduan hori oso polita da gure territorio guztia eta zabala dan zehose, ez? Eta azkenean hori ekarriko du interakzio bat ziudadania horrekin oso politxa dela eta kanalak ere bilateralak izateko kapazitatea. Eta hori lantzeko gardentasunarako partearen dazkaguia portal batzuk, baina nahi dugu berrikusi eta aksesibliagoak diren bilateral komunikazio hori lantzeko kanalak eukitzea. Eta hori, niretzat demokrazia da pertsonak eta instituzioen bitarteko erramintak daudenean oso normalizautak. Azkenean, bilaterala den dialogo hori
naturala da, ez da un problema, no hay esa sensación de, pues está lejos, pues zelako egiten dugun portalak edo espazio horik sakontzeko eta aurrera emateko. Eta, now I'll turn to English, so we do this bilateral linguistic way. And why or which features are we working for that activity? And for us, the challenge is to aim to tackle collective identity, right? So we identify the challenges that exist in a collaborative way, interinstitutional, but also with the citizenship. So for us, that is interesting. We identify real challenges that are happening and not only the ones that we presume that exist. And then Michael pointed out that there is a very decentralized structure in the institutions in the Basque Country, and so working together is a commitment that we're taking alongside the citizenship, and we solve and we create solutions that are intrinsically multi-channel, multi-level, co-designed, structurally translatable, agile, and ever-evolving, because I don't think that the solutions that we create for today will be meaningful for tomorrow alone. And then we keep the accountability and the quality of democracy at the very core of our debate. And to finish, I think we want to create institutions that are more open and more proactive, not only reactive, but proactive in our way in committing to evolution and improvement that generate spaces, policies, channels, and tools that are ensure and reliable on information. No? Kontzeptu hori fake news, eta hori zeintzuk dira iturriak, ez? Zein iturri egiten ditugu edo sortzen ditugu reliable information hori eukitzeko. Eta because we presume, or our hypothesis is that the only citizen body that can create educated decisions are citizens that are informed. And so gobernu irekia eta gobernu ona zuzendaritzatik hori kudeatzeko asmoa dugu, ez? Educated citizenship, good decision. Eskerrik asko, Ana, batez ere sailetik egin asmo dituzten berrikuntzak, ez? Edo hobetzeko horiek nabarmentzeagatik. Jarraian, Eusko Jaurlaritzatik lurraldera, ez? Gipuzkoako Foru Aldundira salto egingo dugu, hemen daukagu Josu Arraiz, estrategia zuzendaria, guztiok ezagutzen dugu besteren artean, ez? Gipuzkoako Foru Aldundiaren ahalegina azken urteetan. Estrategia batekin, etorkizuna eraikiz, berrikuntza politikoko estrategiarekin, lurraldean, balio publikoa areagotzeko, lurraldeko aktoreekin erantzun kolektibo horiek bilatzeko, eta baita demokrazian sakontzeko ere. Eta esan daiteke hemen daude, estrategia horren sortzaileak, garatu zutenak, eta esan daiteke momentu honetan estrategia aitzindari horrek lurralde baten eta erakunde baten apostu aitzindaria agerian uzten duela. Agian duela, zakit 10 urte, oraindik jendea hainbeste hitz egiten ari etzenean gai hauetaz, baina inoiz baino pertinenteago egiten duela estrategia horren beharra, bai lurralde mailan zein lurralde zabalagoan ere. Beraz, Josu, urtetako esperientzia hau eta gero, zein dira agian nabarmenduko zenituzken ikasketa batzuk, eta ikasketetan bakarrik ez geratzeko aurrera begirako zein erronka ikusten dituzue, eta nola jarraitu dezakegu estrategia horren garapenean? Bueno, danok ezagutzen dezuen ikusten dut, gaur presente zaudetenok, etorkizuna eraikiz ez, eta etorkizuna eraikiz 2016an jaio bazan ere, baina aldez aurretikako diagnostiko eta hausnarketa baten ondorio bat izan zen. Gipuzkoako Foru Aldundia eta Gipuzkoako Foru Aldundia zeuden hainbat pertsonak nolabait gogoeta eta refleksio eta apustu bat egin zuten lankidetzazko gobernantzan alde. Etorkizunarekin zein zuzen ere da politika eta politika publikotan berritzeko estrategia bat, bere hortan jarraitzen dugu, uste dugu pertinentzia hori hondekan izaten jarraitzen dula, eta bide batez ere bai demokrazian sakontzeko edo demokrazia reforzatzeko bide bat bezala, ez? Lankidetzazko gobernantza demokrazia sendotzeko neurri baten. Ondo esan desun bezala, etorkizunarekin zen helburua ere bai da, herritarrak, gizartia, gainontzeko eragileak, akademia, txertatzia aldundiak edo irakundeok dakagun egituretara, ez? Uste dugu, demokrazia representatiboa nolabait komplementatzeko
aukerak badaudela, eta horretarako demokrazia deliberatiboa ere bai, horri bide ematen diogu hainbat modutara, bai esan herritarren batzarrakin, edo beste hainbat prozesu, gaur egun martxan dazkagunak, edo ipiniko ditugunak, adibidez Gazteen Forua martxan jartzeko dakaguna, baina, nolabait, gainontzeko eragile horrek ere bai, gure egiturakin nolabait sustartu beharra dakagu, benetan, etorkizunera begirako erronka horiei erantzun bat, bakarra eta aproposa eman nahi badiegu, estrategia partekatu baterantz joteko intentzio horrekin. Jakin da horrek suposatzen ditun zailtasunak eta eztabaidak eta bideko gainontzeko danak, Horan, nik esango neuken nolabait, hausnarketa edo ikasketa nagusi bezala, nolabait dela validazio bat, Lankidetzazko gobernantzak balio dula demokrazian sakontzeko. Irunek gure gobernantza diputatuak esan du, azken 3 urtetan politikan konfiatzen duten pertsonen kopurua bikoiztu da, ondokan 26an dago, baina bikoiztu da, eta hori izan hasierako hipotesitako bat, edo horrek bilatzen zen gaietako bat, politikarekiko nolabaiteko konfidantza edo berreskuratzea, instituzioekiko, erakundeekiko konfiantza edo gap hori existitzen zen, edo geroz eta zabalagoa zen utxune hori murrizten saiatzea. Eta nik usten dut, ibilbide hau eta gero nolabait validazio bat badala, Lankidetzazko gobernantzak demokrazian sakontzeko gai bada. Bestalde ere bai esan duten bezala, ezin dira bi gauza paralelo izan, alde batetikan gure instituzioen egunerokotasunean txertatuta edo egon behar den zerbait da. Une oro eta jakinda, momentu baten hasi eta momentu baten bukatuko dela interakzio hori. Baina, une oro perspektiba hori txertatuta izan behar dugu gure administrazioetan, benetan lankidetzan lan inalizateko, Azken finean, epe luzerako apostu bat dalako, hau ez da gaur egun dazkagun arazo horiei erantzuteko baitza ere, baina ez da hortara bakarrikan mugatzen. Nik uste dut hor, bi gauza bereizi ditugula gaur egun dazkagun erronkak edo arazoak, eta etorkizunera begira dazkagun erronkak. Epe luzerako begira da hori eskatzen digu, eta nik uste dut hortan ere, behintzat, hausnartzeko aukera hori eskaintzen digula. Eta ikasketa edo irabazitako gauza bat dela esango nuke ere bai, Lankidetzazko gobernantzan bidez, sare trinko eta egonkor batzuk sortzeko aukera ematen digula lurraldeko gainotzeko eragileekin. Hainbat prozesu martxan ipini ditugu, emaitza desberdinekin, baina nik uste dut, eta askotan aipatzen dugu, baina garapen agentziekin dakagun harremana da horren adibide argi eta garbi bat, Gipuzkoa herri moduan, lurralde moduan, ez da nukleo baten baitan mugitzen, hainbat baiara dazkagu, eta baiara bakoitzak bere bizi eta bere garapena ere bai badauka, eta uste dugu hori ere bai badala aberastasun bat, eta garapen agentziak ere bai hor zer esan handi badakate, eta nolabait, gaitasun horiek ere bai, eta lankidetza hori lurraldeko gainontzeko eragile horietara eramatia ere bai, uste dugu benetan aproposa dela, Osan dut, bai, adibide bikaina da, uste dute garapen agentziena, eta baita beste lurraldeko hainbat aktorerekin, uste dut azken urteetako alegina lan egiteko modu batzuetara, gerturatzearena, eta horretarako lurraldean gaitasunak sortzeko egiten den esfortzua, uste dut azpimarratzekoak direla. Ainhoa, zugana noa, Lankidetzazko gobernantza aipatu du Josuk erakunde publiko batetik, eta zuek orkestra lehiakortasunerako institutuan Lankidetzazko argudiatzen duzue, eta horretan esperientzia duzue gainera, bai erakunde publikoekin, zen bestelako enpresa eta aktoreekin lanean. Lankidetzazko gobernantza argudiatuz ez dela bakarri gobernantza publikorako, edo gizartearen kohesiorako tresna bat, baizik eta baita lurraldeen ongizaterako lehiakortasuna bermatzeko funtsezko gako edo faktore dela argudiatzen duzue. Beraz, uste dut interesgarria dela, Egin batean lehen anari nioen bezala uste dut baita ere baduela lotura gure herrian demokrazia ulertzen den moduarekin, enpresei egokitu zaien rolarekin. Orduan, eskatuko nizuke zuentzat ongizaterako lehiakortasunaren ulermen hori, eta zein modutan zuen ustetan horrek laguntzen duen komunitate aktibo eta autonomen eraikuntzan, eta bide batez ekarpena egin dezakeen demokrazian sakontzean.
Bai, eman behar nik hemen beste mundu batetik hitzaitean atrala ez, baina bai, gero igual bigarrengo atalean bai ikusiko dugu, uste dugu hortik ere igual ekarpen bat bada hola esate desunean ez, guretik zer ekarpen hileik edo, esparru honetan eta esparru honetatik begirada bat ematiare izan daiteke agian, ez, ekarpen horietako bat. Eta bai, ongizatera bideratutako lehiakortasunan kontzeptua da bilakaera bat lehiakortasunan ikuspegi tradizionaletatik, bai? Eta, lehiakortasunan kontzeptuak berak bai bilakaera bat izan du urteetan, bai? Eta eredu desberdina daude, baina nolabait eredu desberdinek amankomunean daukaten ulerkera amankomuna edo da lurralde lehiakortasuna egiten dugu, ez enpresa lehiakortasunaz. Lurralde lehiakortasuna dela, lurralde batek duen gaitasuna arrakasta ekonomikoa lortzeko, bai? Beste lurralde batzukin alderatuta. Eta nolabait lehiakortasuna beti logika eta helburu ekonomikoekin lotzen den zerbait da, bai? Eta egia da, guk orkestran lehiakortasuneko Euskal Institutuan logika hortaz haratago lan egin izan dugula beti, bai? Baina 2021 batean zehazki marko berri bat garatu genuen, lehiakortasunerako marko berri bat ongizatearen dimentsioare barne hartzen duna, bai? Bai ikusten genuen bereziki gaur egungo erronka konplexuan aurrean, eta beste hainbat eredukin bat eginez, nolabait egoeraiek eredu tradizionalagoak zalantzan jartzen zituela, eta beharrezkoa zela, erronkoiek txertatzea lehiakortasunan ulerkeran, lehiakortasunan eredutan eta estrategiatan baita, bai? Eta horrek nolabait egite diguna da foko aldatu, noski, lehiakortasunerako eta lurralde lehiakortasunerako funtsezkoak dira horrendik enpresak, berrikuntza, produktibidadean nazioartekotzea eta bar, klabeak dira, baino ulerkera berriak ematen dio norabide bat guzti horri, bai? Nolabait guzti horrek egon behar duelako ongizate kolektiboaren zerbitzura. Hori zer den, pixkat berak demokraziarekin esan duenekin jarraituz, leku guztietan desberdina izango da, ez? Bakoitzaren ulerkera zer den lurralde batentzat ongizatea eta zer den norabide hori eta zer den lortu behar den hori, bai? Baina, horrek esate diguna da, lurralde bat lehiakorra den neurtzeko adibidez ez duela balioia, ez? Barne produktu gordina eta hazkunde ekonomikoa neurtzea ikusi behar delako ea prozesu ekonomikoek nola eragiten duten pertsonen ongizatean, bai? Eta ikuspegi hortatik, pixkat ulertu dezakegu lurraldearen lehiakortasuna edo lurralde bat lehiakorra dela, lurralde lehiakortasuna lurralde batek duen gaitasuna bere baliabideak aktibatzeko eta lerrokatzeko pertsonen ongizatera ekarpena egin ahalko duen garapen bat lortu ahal izateko, bai? Eta uste dugu, gaitasun hori gaitasun kolektibo bat da. Eta seguruna hor bilatu dezakegu lotura bat komunitatearen gaiarekin eta komunitate sendoen garrantziarekin, bai? Eta egia da guk gure azterketetan eta ikerketan ez dugu lotura zuzen hori aztertu eta landu demokraziaren berrikuntza lehiakortasunarekin, baina bai lankidetzazko gobernantzarena hori asko landu dugu eta gaina orain berariaz aztertzen ari gara nire lankidean eta Marijoari dira hortan gehien bat, baina guk lankidetzazko gobernantza adibidez lehiakortasunaren ulerkera horren muinean kokatzen dugu, bai? Oro har, hainbat erpindozka, baino modu zabalean esateko bi aldetatik. Bat, esaten badugu norabide bat jarri bertzaiola garapen ekonomikoari, bai, norabide hori zenbat eta partekatuago hobe, ez? Eta horretarako lankidetza eta lankidetzazko gobernantza beharrezkoa da, eta gero, era berean, norabide hori aktibatzeko eta garatzeko, bai, baliabideak aktibatu eta lerrokatu behar badira hortako ere lankidetzazko gobernantza klabea da, bai. Eta hortaz haratago baita ere beste lotura bat ikusten dugu, guk gure lehiakortasunerako esparruan hainbat faktore eta dauzkan marko bat da, eta bai kokatzen ditugu gizarte kapitala eta erakunde kapitala lehiakortasunerako palanka dinamiko bezala. Hau da, finantzaketa edo ezagutza eta beste palanka batzuk bezain garrantzitsuak dira adibidez gizarte kapitala eta erakunde kapitala. Nolabait, bai uste dugu lehiakortasunak behar ditula, noski enpresa eta sendoak, pertsona gaituak eta bar, baina behar ditu baita ere komunitate sendoak eta erakunde sendoak. Nolabait, norabide
norabide hori kolektiboki ezartzeko eta garatzeko gaitasuna izango duten erakundeak eta komunitateak, eta berrikuntza soziala sustatuko dutenak, eta hor alde hortatik oso garrantzitsuak dira, bai, komunitate indartsuiek. Eta hoize, bai, era berian, bueno, nik uste dut azkenean, laburbilduz ikusi dezakegula seguruna harreman sinergiko bat nolabait esateko, bai? Lehiakortasunak komunitate eta erakunde sendoak behar ditu, bai? Eta era berean ulertzen dugu gure lehiakortasunaren ulerkeratik eta lankidetzazko gobernantza muinean jarrita horrek berak sustatu beharko lituzkela komunitate sendoak eta erakunde sendoak baita ere. Bekan ikusten ondo bokatu duzula, demokraziak ere komunitate sendoak eta pertsona arduratxuz osatuak behar ditu, nire ustez. Eta orduan, lehenengo erronda honetan nahi genuen azten, txienez lerroboru batzuk eman, tokiko erakunde ezberdinak dituzten estrategia eta ikuspegien inguruan gaur lotzen gaituen gai honi ekarpena egiteko. Eta, azken erronda azkar bat, eskatuko ditut bakoitzari bi ideia, ematea, ikastaroa ardaztu dugun galderaren bueltan, bai? Eta hori da, zein izan daiteke zuen ustez, guretik egin dezakegun ekarpena? Izan demokraziaren inguruko debate globaletan, izan posible bada zein da ekarpen bere izgarria, gure tradiziotik zerbait hartu aldezakegu egungo gobernu estrategietatik. Zein da gure ekarpena, baina Jonek hasieran zioen bezala, autokonplazentzia horretan erorik gabe, ez gaude mikelekzioen, ez gaude arriskutik salbu, oso gertu ditugu bestelako arriskuak, eta beraz, zer beharko dugu ekarpen horren inpaktua areagotzeko, bai? Beraz, bi galdera dira, handik hasiko gara orain nahi, handi iruditzen bari mazaizu, bai? Denboraz ezakidalako nolagoa zen, azkar xamar, pare bat ideia galdera bakoitzaren bueltan? Bai, berriz ere kokatuz gure begirada da toki horretatik, garapen sozioekonomikorako lurralde estrategian toki horretatik. Baina bai uste dugu, agian hortxe egon daitekela ekarpenetako bat, bai? Bai, iruditzen zaigu seguruna demokrazian sakontzeko praktikak eta demokrazian berrikuntzarako praktikak askotan lotzen direla, herritarrekin eta partaidetzarekin eremu joakin batzutan garatzen diren praktika batzukin, Eta noski beharrezkoak dira, seguruna hortik etorriko da berrikuntza transformatzaileagoa, baino agian demokrazian sakontzen jarraitzeko beste bide bat izan daiteke baita ere horrelako praktikak gobernuen estrategia zentraletan txertatzea. Seguruna modu arinagoan, ez hain sakon, ez dira izango hain eraldatzaileak, baino hori estrategia, adibidez, lehiakortasunerako eta berrikuntzarako politikan estrategiatan, gobernuentzat oso garrantzitsuak diren estrategiatan txertatzea. Eta hor uste dugu guk hemen badugula izugarrizko balioa eta esperientzia, bai? Europako eta nazioarteko markoek eta behin da berriz esparru hortako markoek azpimarratzen dituzte, adibidez berrikuntza sozialaren garrantzia edo tokiko prozesua garatzearena edo maila anitzeko gobernantzarena eta bar, eta guk esparru hortan hemen baditugu lurralde osoan esperientzia daukagu hortan eta nolabait hainbat estrategia garatu dira lurralde ikuspegiarekin estrategia partekatuak direnak, eta azpimarratzekoa berak ere aipatu du maila anitzeko gobernantza, elkarlana eta bar. Orduan, jarraitzeko nik uste dut izan daitekela hortan sakontzen jarraitzea, bai? Lankidetzak eta elkarlanak garatzen, sakontzen, zabaltzen joatea, eta agian hor bi erronka bat, seguruna metodologia eraldatzaileagoak eta lan modu eraldatzaileagoa behar ditugula, Gauza ez delako gauza gehiago edo beto egitea, berak esan duen bezala seguruna gauza desberdin egitea, eta hortako eraldaketak transformatzaileago edo errokoago izan dadin beste lan modu batzu beharko dira, eta baita ere aktore ez tradizionalak eta herritarrak txertatzea horrelako estrategietan, ze beti esaten da nolabait betiko eragileak gaudela estrategien definizioan eta garrantzitsua da bestelako ikuspegiak eta hotxak sartzea eta hor beti hankamotz uste horten garela. Oso ondo, Ainhoa. Josu, zure ustez zein da gure ekarpena eta nola hobetu dezakegu hori? Nik oso nuke
ekarpen nagusitza edo aukera nagusitza izan aldala kasu hon bat izatea. Edo benetan, realidadean, praktikan gauzatzen den kasu bat izatea. Ez laborategi bat izango bagina bezala. Nik uste dut, gure dimensio batik, gure egitura batik, gure gaur egun, danok ezagutzen gara Ekar, Euskal Herria eta Gipuzkoa, bat gera, eta horrek bai ematen digu aukera, nolabait, benetan, gure kasuan behintzat lankidetzaz gobernantzan aldeko apustua egiten jarraitzeko, eta ikusteko horrek suposatzen ditugun, edo emaitza horiek ez, realidadean ikusteko. Eta gero bai esango neuke, hortan sakontzeko bihar bat edo, herritarren konpromesua, herritarren eta ez herritar solte edo bakarkakoen konpromesuan baita ere, baina nolabaiteko guztion ardura horren asumitze, hortan ez, demokrazia ezkeran pluraltasuna badaka, baina baita ere konpromiso bat suposatzen du, ez? Eta konpromiso hori, nik usten dut, pedagogia zabal bat inbeko gendukela, nolabait bakoitzak gure ardurak ere bai hartzeko, eta azkenean lankidetzak ere bai hori suposatzen dulako, ez? Azken finean, helburu partekatu baterantz jutia, egisa da, askotan ibilbide hori zeo zer luzea izango dela, eta horren kontzientzia ere bai hartu beharra dakagu, ez egin degula espero bere halako erantzun batzuk lortzia, epe luzerako erronkei begirako zerbait buruz hitz egiten aigera, eta nik usten dut pedagogia hortan beniko nekola fokua. Ondo, Ana, zer diozuzut? Netzat lau lerro igual, edo borobil interkonektau. Bat, observazioa, konexioa, praktika eta sorkuntza. Eta observazioan, olako gauzak aurrera egiten jarraitu, ez? Eta gaur hemen konexio horriek aurrera eman eta internazionalko mailan ere egiten ari diren gauzak ikusten segi. Gero ere, konexioa, ez? Bridging the gap between theory and practice and being able to go to the territory. Not mendiko puntan, baizik eta territorioan, ez? Eta hor dana herritarrekin ere landu. And the feeling that we normally preach to the choir. You're already convinced. I don't need to convince you. So how do we preach beyond the choir? Like, what else? Who else? How far? Den praktiketan ere aurrera eramatea bai pilotoak, bai martxan jartzen ditugun proiektuetan zer dakagun posible indikadore bezala jartzeko edo sustatzeko edo gehitzeko praktikan jarri behar ditugun proiektuetan eta praktikan dauden ja proiektuetan ere. Eta gero sorkuntza, ez? Ebaluabilidade hori zelakoa da, ebaluazioa zelakoa egiten dugu eta gero ere hausnartu ebaluazio hori eta teoria sortu. Ez bakarrik bestiak segiten ari diren, baizik eta bestiak onera etorri dadin, ez? Osea, gu ere eredua izateko. Eta yesterday we were talking about buildings, and for me it was very illustrative how to say we are designing the buildings that will end up designing how we live. Eta niretzat da gure esku dago, beraz, sortzea oinarri sendoak, ze haiek ere gure kultura demokratikoa they're gonna shape it, no? Osea, they are traduzitzen nere buruan supergaizki dagote euskara, tio. Gauza hauek beti ingelesez egiten ditut. Zelan sortzen ditugun estrukturak kultura sortuko dute. Osea, gure esku ere oinarri horiek sendo izatea. Osea, azkenean kultura doie praktikaren 5 edo 6 urte geroago. Orduan, sortzen ari gare, etorri behar dan kultura, gaur. Eta horrieki, adi. Osondo. Zerbait erantzteko, Mikel, edo azpimarratzeko? Ni azpimarratuko nuke gobernantza sistema on bat eta mailan hitzeko gobernantza sistema bat edukitzea ematen digula batzutan herritarrekiko hurbiltasun hori, ez? Eta adibide bat, haian ez deko lotura zuzena, ala bai, pasaden legegintzaldian 30 inguruko mailan hitzeko gobernantza, gobernua egon zan, 3 aldundiak egon ziren, 3 hiriburuek eudel, baina egon zan
egon ziren 3 unibertsitateak, egon zen enpresa pribatua, egon zen gizarte zibila antolatua, 3. sektore soziala, bakit faltatu dintzala gizarte antolatua, eta segurazki hori izango da erronka, nola gobernantza horretara hurbildu gizarte antolatua, baina praktika on bezala Europar Komisioak hautatu zuen euskal gobernantza sistema hori Europa mailan praktika on bat bezala. 2015-etik ona atea zuen informe bakarrean esanez gobernantza sistema on bat bezala Euskadi hautatzen zuela. Eta azkenean esan doan bezala, erronka bezala geratu zen nola sartu gobernantza sistema hortan gizarte antolatua eta hor jarri beharko genuke esfortzua. Eta, bueno, lotzeko, zuek esan duzu, kanpo harremanekin lotura edo praktika honak kanpo harremanetatik edo kanpotik ekartzea edo gure praktika honak mundu mailara zabaltzeko hor aukera bat dekogu, Bilbon dekogu lokal 30 idazkaritzaren ofizina nazio batuen ekosistemarekin lotuta, jakinda gure praktika honak mundura irekitzen baitugu, errealitateetara, aldatu inbarko direla, eta mundu mailatik praktika honek ekartzen baitugu gure errealitateetara eraldatu beharko direla, baina, uste dut, horra dibide hon bateko gula. Osondo, beraz, gauza asko esan dira, sorkuntza, praktika, aktoren aniztasuna, gobernantza sistema sendo bat, kultura eta ardura. Nik horrekin bukatuko nuke, eta hori ardura herri txiki bezala, gure apaltasunetik, baina harrotasunetik ere. Beraz, bide hortan, bide lagun izango gaituzue, eta eskerrik asko benetan solasaldi honengatik. Eskerrik asko.